we need firms to be ethically responsible, firms and families in their own different domains. And what has happened over the last 40 years is that moral responsibility has been stripped away from ordinary people, households, and firms, and moved up to the level of the state. So the state becomes the only moral actor. This is the utilitarian nightmare of a few saints at the top of society bossing the rest of us around, because the economics, in its crazy model of human behavior, has this character called economic man, who is greedy, selfish, and lazy. Firms have responsibilities not just to their shareholders, but to their workforce and to their community. Egun on, Jan Andreok, zer moduz, ongietorriak izan zaitezte ekitaldi honetara. Gaurkoan, Gipuzkoarentzako 2020-2023 epealdirako plan estrategikoa aurkeztuko digu Gipuzkoako Foru Aldundiak. Lurraldearen garapenerako epealdi horretan gauzatuko diren lan ildo eta proiektu nagusiak jasotzen dituen plan estrategikoa hain zuzen ere. Gaur hizpide izango ditugu, besteak beste, pertsonak, gizartearen kohesioa, lehiakortasuna eta lurraldearen oreka. Etorkizuneko erantzunei, etorkizuneko erronkei, hain zuzen ere, erantzun ahal izateko. Baina zeintzuk dira erronka horiek, erronka zehatzak, eta zeintzuk erronka horiei emango dizkiegun erantzun zehatzak, horretarako gure gaurko protagonistak. Markel Olano, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia, berak hartuko du hitza, lehenengo eta behin, eta jarraian Denis Itxaso kultura, lankidetza, gazteria eta kirol foru diputatuak hitz egingo digu. Baina lehenengo Markel Olanori eman diezaiogun ongi etorria. Zure da hitza, Olano jauna. Egun on guztioi eta eskerrik asko, ekitaldiotara etorri zaretelako. Sarreran ikusi dugun bideo hori, Paul Collierren bideo horrek, definitzen du, berak esaten zuen bezala azken, 40 urte hauetan, gure mendebaldeko gizarte honek eduki duen krisi bat, krisi latz bat. Eta berak deskribitzen du krisia, krisi etiko bezala. Krisi horrek oinarrian eragin dio hiritar guztiei, enpresei, erakunde guztiei. Eta berak esaten duena da, azkenean estatuaren esku utzi dela pixka bat kontenido etikoa, eta hiritarren artean, ekonomikoan, etika hori pixkanaka joan dela diluitzen. Eta hori berreskuratzea dela erronka nagusia. Eta etikak zerikusia handia dauka elkartasunarekin. Eta nik esango nuke, gure Gipuzkoako ereduak zerbait balin badu dela oraindik ere, mantendu dugula etika hori eta oraindik izan garala gauza, gure konportamentuetan, hiri konportamentuetan, herritarren konportamentuetan eta enpresen konportamentuan etikari eusteko. Guk uste genuen hori politezala, bideo hori politezala, deskribatzeko zein dan momentua, zein dan gu daukogun erronka nagusia, eta baitaren nazioarte ikuspegitik, autore importantzia handiko autore batek, referentzial batek, ze irakarketa egiten duen. Horrekin, hastea zan guretzako importantea. Baina ikusten duguna da, mundu mailan bizi dugula izugarrizko paradigma aldaketa. Aldaketa izugarria daukagu, transformazioak oso sakonak dira, eta horiek guri ere eragiten digute. Ikusten duguna da, mendebaldean adibidez, jaiotze tasa baju batek, ekarri duela baita ere, berekin beste faktorei lotuta gizarte guztiaren zahartze prozesu bat. Eta hor, adibidez ez, ikusten dugu Eustaten Euskadiko evoluzioa zein dan, ez? Oen dela, 76tik gaur egun arte nola ari den gure piramide aldatzen, izugarria da evoluzioa, espektakularra da, eta horrek eragin zuzena dauka mendebaldeko gizarte guztietan. Hori da daukagun realidadea. Zenbait gizarteetan gertatu dana da baita ere desindustrializazio prozesu bat. Eta desindustrializazio prozesu horrekin batera, desberdinkerien hazkundea. Aberatsenen eta pobrenen arteko diferentzia handitzen joatea.
Eta orain ikusiko dugun beste grafiko batean, hori islatzen da oso modu esanguratsuan, ez? Estatu Batuetan aberatsenek zama fiskala zenbat nola izan da euren bilakaera, ez? 200 aberatsenek ze ekarpen egin zioten rekaudazio fiskal osoari. Eta bere eboluzioa gaur egungo urteek arte. Ikusten duzu, hor nabarmentzen da, nik irudi bat emango banio mundu mailan zenbait gizarteetan sortzen ari den desberdinkeria, aberatsenen eta pobren artean, grafiko horrek oso ondi adierazten du. Horrekin batera zer gertatzen da? Ongizate estatuaren modeloa krisian sartzen da. Eta bere sostenibilitatea, bere iraunkortasuna zalantzan jartzen da. Ikusten dugu baita ere, mendebaldeko demokrazietan konfiantza krisi bat dagoela, eta hiritarrak urrun daudela arduradun politiko eta erakundetatik, gerozta urrunago daudela. Horrekin batera, indarrean datoz populismoak. Eta populismoak azkenean eskaintzen dizute jendeari arazo konplexuen aurrean konponbide erresak. Trump daukagu, ez, Boris Johnson, etc. daukagu, mundu guztian dauzkagu populismoak indarrean gerozta modu importanteago batean. Eta hori da baita ere krisi politiko eta konfiantza krisi horren ondorio. Eta daukagu aldaketa klimatikoa. Gaur egun gure inguruan ja bolo-bolo dagoen kontu bada. Zientzilariek aspaldi esan zutena, zetorrela, eta hemen ikuste duzu zein dan evoluzioa, ez? Zein dan mundu mailan temperaturaren bilakaera eta horrek gure gain edukiko duen efektoa. Efektoa izan daiteke oso larria baldin eta prebisio ezkorrenak betetzen baldin badira. Guk uste dugu azkenean erronka guzti horiek eragin zuzena daukatela gure lurraldean Gipuzkoan, zuzena daukate, eta gure eredua bera izugarrizko tensioan jartzen dutela. Erresistentzia froga baten aurrean gaude. Gure ereduak prozesu guzti horiei nola egingo dien aurre. Eta Gipuzkoa dauzka bere erronka propioak, eta gure plan estrategikoan horrela enfokatzen dira. Gaina enfokatzen dira, plana irakurtzeko modu edukiko duzu, gainera gure web horrian sartu ezkero. Planean galdera bezala formulatzen dira, gu dauzkagun erronkak gizarte bezala. Gizarteak dauzkan galderak dira, nola eutsiko diogu gizarte kohesioari, adibidez. Nola indartuko dugu gure bizikidetza, gure konbibentzia, gure lurraldean. Arlo ekonomikoan barkatu, nola eutsiko diogun estruktura industrialari. Gure enpresen lehiakortasunari nola eutsiko diogun, galdera latza da. Gure lurraldean nola mantenduko dugu gure lurralde oreka. Bai bailaren, bai herrien, eta batez ere herri txikien ikuspegitik. Gure lurraldean oreka hori nola mantendu. Arlo politikoan nola sakondu identitate demokratiko eta zibiko batean. Nola lortu gure hiritar kritiko izatea. Lehenago aipatu ditugun adibidez populismoei beharren bezala aurre egiteko. Erronka guzti horiek badaukate eredu propio bat gure lurraldean. Guzti horiei erantzuteko. Modu propioa daukagu. Ez hobea eta ez okerragoa. Gu gera bereziak. Euskal Herriaren barruan badaukagu izaera propio bat. Eta hori datorkigu historikoki. Historiatik datorkigu. Alde batetik daukagu nortasun bat, nortasun propioa, kultura propio bat, hizkuntza propio bat, eta horrek ematen digu izugarrizko lotura gure iraganarekin, gure evoluzio sozialarekin. Eta dauzkagu balore batzuk. Balore horiek planean baita ere definitzeko adibidez esaten dugu daukagu irekitasuna historian, gure lurraldearen historian, irekitasuna, ekimena, konpromisoa, elkarlana, elkartasuna, zintzotasuna eta ardura. Horiek dira guk balore bezala dauzkagun, balore nagusiak tradizionalki gure lurraldean. Eta bat daukagu, definitzen gaituen, eta da lana. Guk uste dugu lana lehen mailako balio sozial badala. Eta hori, mantentzea guretzako funtsezkoa da etorkizunari begira. Plana egiteko momentuan hartu ditugu Gipuzkoako indarguneak. Atzo izan genuen debatea, batzar nagusietan baita ere plan estrategikoari buruz, eta oposizioak esaten zidan, pixkat disimulatu dituzu elementu negatiboak. Eta hortik ere badaukagu, alegia guk indarguneetan azpimarra hartu dugu, uste dugulako
apustuak egiteko momentuan, gure potentzialitatetik abiatu behar garela. Eta badauzkagu gure indarguneak eta gure elementu potenteak eta benetan kapazitate handikoak. Gizarte ikuspegitik, adibidez, daukagu kohesio maila altua, gizarte bezala. Oraindik daukagu gizarte maila kohesio handia. Gero daukagu aberastasuna banatzeko eskema bat, eskema solidario bat, lurralde solidarioa gara. Daukagu gizarte aktibo bat, hiritar aktiboa dauzkagu, antolatzeko almena daukatenak, eta gainera kualifikazio altukoak, ikasketa maila ertain eta altua dituenak, eta bereziki altuak gure inguruarekin parekatuz. Eta gero daukagu baita ere ekonomia bat, ez? Daukana lehiakortasun bat, enpresa txiki eta ertaina dauzka, baina dinamikoa dira, nazioarteratua daude, eta daukate euren artean, inguruan, ezagutzarekin da konexioa handia, zientzia teknologikoarekin, ikerketarekin daukate, ekosistema oso bat lehiakorra egiten gaituena ekonomikoki. Eta daukagu, kooperatiban eredua mundu mailan referentzia dena. Eta horrek ere markatzen duena baita ere Gipuzkoako ekonomia inongo zalantzarik gabe. Daukagu lurralde bat orekatua, lurralde bezala esan beharra daukagu, bailara bakoitzak bere nortasun propioa daukala eta ikuspegi sozioekonomikotik bere ezaugarria dauzkala, bere espezializazioa daukala. Dauzkagu azpiegitura batzuk desente evoluzionatuak, desente aurreratuak, eta biztan da baita ere daukagu natura bat babestu beharrekoa eta oso aberatsa. Ikuspegi politikotik beste indargune badata da, azkeneko urtetan nola joan gehan pixkanaka konsolidatzen eredu bat kultura politiko baten eskutik, berri baten eskutik, jendearen gana gerturatzen dijoana, pixkanaka. Gero horri buruz egingo dugu, eta batik bat Denis egitzen du horri buruz. Eta daukagu baita ere, eskema fiskal bat ekarpena egiten diona, elkartasun horri eta baita ere lehiakortasun horri, eta daukagu baita ere, biztanda, persona ahulenei zaintza bat eskaintzeko funtzionamentu modua baita ere. Todo ello nos lleva a que pretendemos, con este plan estratégico, lo que pretendemos básicamente es cooperar con la ciudadanía del territorio, con la sociedad organizada del territorio, para fortalecer el modelo de Guipúzcoa. Nosotros insistimos mucho en ese concepto, en que existe un modelo de Guipúzcoa. Dentro del esquema vasco, evidentemente, no somos una isla inconexa, pero tenemos un territorio con unas características específicas. Y voy a contar una anécdota que tiene el recorrido que tiene, es una anécdota solamente. Pero un amigo vizcaíno, amigo pues de hace mucho tiempo, me dijo que hace un par de meses estuvo en la Universidad de Monterrey, en México, que es una de las más importantes de Latinoamérica. Y cuando supieron que era vasco, le preguntaron a ver si era guipuzcoano. Y él le dijo, no, yo soy vizcaíno. ¿Y por qué me preguntas si soy guipuzcoano? Y le dijeron los responsables de la universidad, es que hace un par de semanas ha venido el premio Nobel Stiglitz y nos ha hablado de Guipúzcoa. Y esa anécdota a mí realmente me encantó. ¿Qué os voy a decir? Me encantó esa anécdota. Simplemente porque confirma también el hecho de que Stiglitz vino aquí, estuvo conociendo el mundo de las cooperativas, estuvo conociendo también el mundo de la atención a las personas con discapacidad y se hizo una composición de un territorio, hablando también con nosotros, con el mundo de la academia, y yo creo que eso, en alguna medida, hizo que Guipúzcoa y Euskadi fuera una referencia para él. Y eso, desde el punto de vista del territorio y del país, es una magnífica noticia. No es una persona a la que se pueda engañar fácilmente. Verás, nosotros lo que queremos es plantear nuestra visión cara al futuro y desde la perspectiva del plan de gestión con una ambición muy importante. Y la ambición la formulamos además con una frase, que es la siguiente. Queremos hacer que Guipúzcoa sea la comunidad de personas con menores niveles de desigualdad de Europa. Ese es el objetivo que nos marcamos con este plan estratégico. Y lo queremos hacer de un modo compartido con el conjunto de la ciudadanía y de la sociedad organizada del territorio. Es un objetivo muy ambicioso, pero
yo estoy convencido de que lo podemos conseguir, porque estamos bien posicionados para eso. Y tenemos, lo decía, dos instrumentos fundamentales. El plan estratégico 2020-2023, que presentamos ahora, y me toca presentar a mí, y también, desde la perspectiva de la gobernanza, Etorkizun Eraikiz, que pusimos en marcha en 2016, que es el principal instrumento de conexión de la Diputación con la ciudadanía y que le toca, en este caso en la presentación de hoy, presentar y explicar a Denis Itxaso. Guk aipatzen dugunean beraz, ambizioekin jokatu behar dugula, guk estrukturatzen dugu gure plana lau oinarri estrategikoekin. Lau oinarri dauzkagu eta lau ideia horiekin definitzen dugu guk gure plana. Alde batetik, etorkizuna. Beste batetik, lehiakortasuna. Beste batetik, kohesioa eta beste batetik, elkarlana. Beraz, lau kontzeptu horiek markatzen dute gure plana eta baita ere gure bizio politikoa. Guk uste dugu lau kontzeptu horietan sakonduta eta horiek eraman da ja planifikazio baten neurri konkretuetara, horrek pixka bat ematen digula ikuspegi orokor bat importantea. Ya lo he dicho, nosotros queremos ser un referente mundial en solidaridad, un referente mundial en la lucha en contra de las desigualdades sociales. Ya pueden ser en el ámbito económico, ya pueden ser en el ámbito de género o también en el ámbito lingüístico. Queremos lograr una sociedad cohesionada que sea referencia a nivel mundial. Hori da gu daukagun ambizioa, beraz, ambizio horrek bilatzen duena da Gipuzkoa izatea mundu mailan referentzi bat. Baina ez referentzi bat soilik azpiegitura handitan edo proiektu azpiegitura ekonomiko, teknologiko, zientifiko handietan. Guzti horiek importantea dira. Batipat, eta batez ere, guk nahi duguna da ezagutuak izan, kapaz garelako desberdinkeriari aurre egiteko modu aurreratu batean. Eta hor izan referentzia bat mundu mailan. Hori da gure helburu nagusia. Eta daukagu abiapuntu on bat hortarako. Atzo ere, debatean hitz egiten genuen, zer referentzi da hoberena hori neurtzeko, ez? Desigualdada, desberdinkeria, nola neurtzen da mundu mailan. Badaude indize diferenteak, baina bat guretzako funtsezkoa dana, eta da Gini indizea. Gini indizeak neurtzen du aberatsenen eta pobreren arteko diferentzia. Eta Gipuzkoan daukagu 25,3ko indize bat. Eta kontuan eduki, Europakoa 30,7koa dela. Gerozta gutxiago, orduan da, hobe, beraz, 5 puntutan hobetzen dugu, 5 puntu baino gehiagotan hobetzen dugu Europako indizea. Nik uste dut horrek, abiapuntu oso importante bat eskura jartzen digula, eta ekartzen digu baita ere posibilitate bat gure fiskalidadearekin, gure ekintza politikoarekin horretan sakontzeko. Nola nahi ere, ahaztu behar ez duguna da, oraindik ere dauzkagula 38.000 persona Gipuzkoan pobrezia egoeran. Eta horiek milaka asko dira. Beraz, lasaitzeko, erlaxatzeko edo autokonplazienteak izateko inungo aukerarik ez daukago. Hor daukagu izugarrizko erronka hemendik aurrera. El fortalecimiento de Guipúzcoa supone afrontar toda una serie de objetivos en lo económico, en lo social. Somos muy conscientes de que se tiene que llevar ese trabajo a una serie de objetivos que constituyen el plan estratégico, en este caso, ¿no? 2020-2023. No voy a entrar a enumerarlos, pero sí decir que tenemos 4 ámbitos de prioridad en el plan. Tenemos 4 ámbitos que además coinciden con las palabras, esos conceptos fuerza que he utilizado previamente. Futuro, competitividad, solidaridad y colaboración. Desde la perspectiva del futuro, impulsamos una nueva agenda política que tiene que ver con las necesidades futuras del territorio. Desde el punto de vista de la competitividad, evidentemente fomentaremos y profundizaremos en el desarrollo competitivo de las empresas de Guipúzcoa. Apostaremos por una estrategia de especialización inteligente. Esa apuesta es de país, es de Europa, y pensamos que es la más adecuada para el desarrollo económico del conjunto del territorio.
Apostamos por un empleo de calidad. Apostamos también por una fiscalidad que sea una herramienta adecuada para generar economía y también para profundizar en la cohesión. En ese ámbito, precisamente en el de la cohesión, nuestro objetivo fundamental es cuidar a las personas. Es una de las competencias más importantes, seguramente la más importante de la Diputación, cuidar a las personas. Seguramente desde un enfoque que mira a las personas más vulnerables de la sociedad. Cuidar a esas personas es un objetivo irrenunciable. Y también afrontar ese reto que es el del rejuvenecimiento del territorio de Gipuzkoa. Eta daukagun laugarren helburu nagusia, elkarlanekoa, guretzako abiatzen da abiapuntu importante batetik, eta da foru aldundia bera transformatu behar dugula. Benetan erronka guzti horiei aurre egiteko, ezinbestekoa da foru aldundia bera eraldatzea. Egia da, ari zaigula baita ere, demografia ikuspegitik oso fase interesgarrian sartzen, gaztetzeko beharrean izango gara urte gutxian foru aldundia, jende gaztea sartzeko, asko ari direlako eta erretiratu direlako asko, orduan aukera daukagu hori, transformazio hori egiteko. Daukagu baita ere, erakunde guztien arteko elkarlana bultzatzeko obligazioa, Gipuzkoa mailan, Euskal Herri mailan, eta beste gainontzeko erakundeen ikuspegitik. Eta bistan da baita ere, daukagu gizartearekin harreman berri bat edo forteago bat, indartsuago bat sendotzeko ardura. Eta behar horrek, gizartearekin harreman hori sendotzeko behar horrek izena du etorkizun eraikiz. Guk etorkizun eraikizekin heldu nahi diogu behar horri. Eta nik, Denis, zuri matizut momentu honetan hitza ez otorzaizuz mesedez, bakarrik nahota hemen. Eta zuri tokatzaizu, Denis, fiskat etorkizun eraikizen. Eskerrik asko, Markel. Eskerrik asko, diputatu nagusia. Markelek diputatu nagusiak oso ondo esplikatu duen moduan, alde batetik daukagu 4 urterako plangintza hau, plan estrategiko hau, baina aurre hartu nahi diogu etorkizunari. Askotan esaten da erakundeak eta politika orokorrean ez da gai izaten etorkizunan etorriko diren arazoei aurretik, aurreratzen eta konturatzen eta erantzunak ematen, ez? Ez da erresa, mundua gero eta azeleratuago baita, eta aldaketak gero eta sakonagoak dira, ez? Baina honezkero, diputatu nagusiak marraztu duen panorama honetan gauza batzuk badakigu. Duela 4 urte, Aldundiak horrelako plangintza bat ere eratu zuenean, deitu genizuen, etorri zineten, eta 4 urteko plangintza azaleratu, maigaineratu genizuenean, orduan ere bazeuden mailaren gainean hainbat arazo, momentu hontan ere hor daudenak. Markelek aipatu ditu, aldaketa klimatikoa, iraultza demografikoa, zartze prozesua, migrazioak, iraultza teknologikoa, hortan diraute arazo berdinak, baina zeinbait gauza aldatu dira, eta adaptatu beharrean gaude. Populismoak gailentzen ari dira, protekzionismoa, gerra komertzialak, harresi berriak, eta horrelako arazoen aurrean ere erantzun berriak eman nahi diegu. Eta etorkizunari buruz hitz egiten denean guk jakin badakigu politikariok eta orokorrean erakundeok askotan erabiltzen ditugun hitzak direla, besteak beste etorkizuna, askotan hainbeste erabiltzearekin desgastatu egiten ditugu, baina gu sinestuta gaude etorkizuna hitzari eduki konkretuak eman behar diogula eta posible dugula. Momentu honetan maigainean dauzkagun datuekin posible dugula ez bakarrik pronostiko bat egitea, ez? Askotan Markelek esaten du, etorkizunean pentsatzen egotea ez da bakarrik pentsatzea zer gertatuko den, baizik eta zer egingo dugun guk nahi duguna gertatzea. Guk nahi duguna gertatzea. Eta hortaz, guk nahi dugu gizartearengan eragin, eta nahi dugu sareak eragin, ez? Bien, cuando hablamos de etorkizun eraikiz y cuando hablamos de que queremos construir el futuro,
no estar a expensas de lo que pueda ocurrir en el futuro, sino construirlo nosotros con los recursos y nuestras capacidades. Hablamos de entender la mayor complejidad de esta sociedad, la mayor interdependencia de esta sociedad, la mayor desafección ciudadana, como bien se ha dicho, hacia las democracias liberales, y con todo eso hacer un buen diagnóstico. Tenemos dos grandes herramientas en Etorkizuna Eraikiz para la experimentación, porque esa es otra. Cuando hablamos de ser emprendedor y cuando invitamos desde las instituciones al emprendizaje, quizás lo primero que tenemos que pensar es que, tanto como las empresas o como las asociaciones o los colectivos que aquí estáis presentes, también la administración puede ser emprendedora, también puede experimentar social y políticamente, también puede reflexionar y generar laboratorios donde poder alumbrar nuevos proyectos que se adelanten a esos problemas que muchas veces nos sobrevienen y no somos capaces, a los que no somos capaces de responder a tiempo. Bueno, pues la idea, con la gobernanza colaborativa como herramienta, es poder adelantarse a esos problemas, como decía, con dos grandes espacios o dos grandes herramientas. La primera sería Gipuzkoa Taldean. Gipuzkoa Taldean es un espacio de pensamiento, es un espacio de deliberación, es un espacio de encuentro entre profesionales, expertos de diferentes materias, de todas esas materias que ya se han mencionado aquí, y la propia administración, para poder pensar en posibles respuestas de futuro. Grupos de reflexión, en definitiva, lo que se conoce como think tanks, donde la Administración, y en este caso la Diputación, está muy atenta a las respuestas que desde el mundo profesional, el mundo del expertise, el mundo de las personas que estáis trabajando día a día y convivís con esos problemas y sois capaces de convertiros en alertas tempranas de algunos de los problemas que nos van a sobrevenir y que la Administración, por sus propias limitaciones, a veces no es consciente o no puede prever a tiempo, se puedan tratar y a los que podamos ofrecer diferentes respuestas. Gipuzkoa Taldean también es un espacio en el que convocar ayudas para que los diferentes colectivos, plataformas, asociaciones y empresas puedan responder a las necesidades que se han detectado en esos think tanks y que la Diputación ha convertido en convocatorias de ayudas y a partir de ahí pues generar también unas dinámicas de ensayo-error, ¿por qué no? Somos conscientes de que todas esas respuestas pues muchas veces no tienen demasiado recorrido, pero para eso, y eso en las empresas lo sabéis muy bien, es necesario experimentar y es necesario probar. Y creemos que esa es una dinámica que le ha rendido muy bien a Guipúzcoa históricamente y que la propia institución, los sectores, el sector público, la administración, puede también hacer suyo. Paralelamente, y como brazo inevitable de estos think tanks, de estos lugares de pensamiento, de este Gipuzkoa Taldean, tenemos Gipuzkoa Lab. Y este sería el siguiente paso en el que la Diputación daría ya rienda suelta a esas ideas que se han planteado y daría de alguna manera cuerpo a esas respuestas que se han expresado. Proyectos experimentales, como he dicho, laboratorios públicos, institucionales, ekintzailetza eta berrikuntza espazioak azken batean. Espazio horretan garatu daitezken proiektuak beti ere lau betekizun izango dituzte. Lau baldintza bete beharko dituzte, laborategi horietan aurreikusi ditugun erantzun horiei gorputza emateko abiatzen diren proiektu guztiak. Bata, erakundea bera presente egon behar du eta erakundeeko, kasu honetan, Diputazioko, departamentu desberdinek, parte hartuko dute eta bere rekursoak, bere kapazitateak, bere almenak jarriko dituzte mailaren gainean. Bigarrena, gizarte zibila. Gobernantza kolaboratiboaren inguruan hitz egiten dugunean, guretzat modua gobernantza kolaboratiboa da, eta hori edukea bezain importantea da. Gobernantza kolaboratibo batean ezinbestekoa da, erakundearekin batera gizarte zibila, gizarte antolatua bertan egotea. Eta horretarako abantaila handi bat daukagu Gipuzkoan, eta da, Gipuzkoa oso ondo antolatuta dagoela. Gizarte zibila oso antolatua dago, erakunde, plataforma, elkarte, gainera modu askotarikoak eta disiplina askotarikoak, izan ONG-ak eta kooperazioa, izan kulturan, izan noski enpresa munduan, izan kirolean, izan hainbat eta hainbat esparrutan. Eta hortaz, gizarte zibila ere presente egon beharko luke
horrelako laborategi batean. Unibertsitatea, hemen dauzkagu unibertsitate ezberdinetako ordezkariak, erretoreak, eta begibistan dagoen gauza bat da, Gipuzkoa aberatsa dela akademiaren esparrutik, eta gainera iruditzen zaigu metodoaren aldetik ezinbestekoa dela akademia bertan egotea. Akademiak baliatzen baitigu ikerketa, rigorea, eta hori guretzat ere importantea da. Eta laugarren betekizuna edo baldintza izango litzateke nazioarteko aktore bat txertatzea. Zergatik? Askotan gure arazoei erantzuna emateko islada nazioarteko esparruan aurkitu genezakelako. Eta buruan dauzkagu erantzun horiek batzutan aurretik asmatu dituztelako beste hainbat aktorek, eta jakitea nola burutu duten ibilbidea, nola bilatu dituzten erantzunak, importantea delako. Beraz, gizarte zibila, administrazioa bera, unibertsitatea eta nazioarteko aktore bat. Adibide batzuk jarri daitezke, joan dan legealdian, deialdi horien poderioz, Gipuzkoa taldean esparru horretan egin ziren deialdien poderioz, aurrera atera ziren hainbat proiektu interesgarri, gero Gipuzkoa Laben garatu zirenak. Izan kontziliazioaren aldeko ekimenak enpresekin, enpresa ugari izan ziren joan dan legealdian, proiektu desberdinak aurkeztu zituztenak eta kontziliazioaren alde, gauza konkretuak egin zituztenak. Turismo inteligentearen inguruan, Odeian plataforma ere hortzegoen, eta horrekin big data delakoa baliatu nahi izan genuen, ahalik eta informazio hoberena eta handiena eukidezagun turismoak plazaratzen dizkigun erronkei aurre egiteko, eta erantzun berriak imaginatzeko. Etxean bizi, askotan hitz egiten dugu Maite, egia dela, zahartze prozesu honetan, gure aitona monei, erantzun eta zerbitzuak eman behar diegula, baina askotan beraiek nahi dutena da, ahalik eta gehien bere etxean egon. Eta etxean bizitzea guztiok buruan daukagun erronka edo asmo bat da. Horretarako baliabideak dira, ikerketa soziala behar dugu eta zerbitzuak eskaini behar ditugu. Gipuzkoako operarekin ere gauza bera egin genuen. Nola lortu kooperazioa lankidetzarako kooperaziorako politikak ez daitezela bakarrik aldundiaren baitan edo udaletxen baitan egon. Zergatik ez lortu unibertsitateak, udaletxeak edo beste hainbat investigazio zentroak, zentro teknologikoak, eskualdeetako garapen agentziak, beraiek ere egin dezatela kooperazioa. Zergatik ez? Hori ere Gipuzkoa Laben txertatu genuen. Eta datorren legealdi honetan, nahi diegu baita ere, hainbat arazoei aurre egin. Estamos observando nuevos problemas que nos sobrevienen y a los que a través de estas herramientas nos gustaría dar respuesta. Observamos, por ejemplo, cómo se está generando un problema cada vez más presente, a veces tabú, reconozcámoslo, no somos muchas veces capaces de explicitarlo, con la juventud y su educación afectivo-sexual. Vemos que no es algo que está ocurriendo solamente en Guipúzcoa, que está pasando en todas partes. Y vemos que la principal herramienta con la que nuestros jóvenes se están educando, pues muchas veces es la pornografía, con unos contenidos donde casi siempre se reproducen los mismos roles de sometimiento y los adultos podemos saber interpretarlo, pero cuando hay estudios que están avalando la idea de que se entran en ese tipo de contenidos a los 8, 9, 10 años, no son niños ni adolescentes preparados para comprender, digamos, que eso no es más que una representación. Por tanto, tenemos que adelantarnos a esa cuestión y si no queremos que a futuro se produzcan, como se están produciendo, enfermedades sociales vinculadas a los malos tratos y vinculados a la violencia de género, tenemos que también tener claro que la educación y la sensibilización desde la más temprana infancia es un elemento fundamental. Como veis, es un tema delicadísimo, complejísimo. Es importante dotarnos del consejo y del acompañamiento de la academia, de la universidad, de los actores sociales, de los expertos, de los psicólogos, de los pedagogos, ver si en el campo internacional se están llevando a cabo iniciativas de esas características. Es un ejemplo muy claro. O si queremos generar adherencia hacia el mundo de la cultura y las artes, pensar en si Eskola Kirola, que durante 30 años ha dado un resultado estupendo, porque tenemos un nivel de adherencia al deporte hasta haber convertido el deporte en una especie de estilo de vida guipuzcoano, profundamente guipuzcoano,
ver si eso nos puede servir también para conseguir que los niños y las niñas tengan un nivel de... aprendan a mirar el patrimonio, aprendan a disfrutar de las bibliotecas, aprendan a disfrutar del cine, de la música, de las artes escénicas, repoblemos de alguna manera también los patios de butacas, generemos nuevos públicos. Eso también puede requerir, Eskola Kultura es una idea que hemos tenido, que nos gustaría pasarla por el filtro de etorkizunarekin, de estos laboratorios, acompañándonos de estos agentes que he explicado. Bueno, eso es, de alguna manera, las dinámicas y las herramientas que nos hemos dotado. Baina, hiru lerro, zeharkako lerro dauzka etorkizuna eraikizek. Bata da ikerketa, aipatu dut, unibertsitatearen akonpainamendua guretzat ezinbestekoa da. Bigarrena da nazioartekoratzea, azkenean kasuak eredugarriak izan daitezkenak, ispilu izan daitezkenak, gure ganatzea, eta hirugarrena da sozializazioa eta komunikazioa. Eta hau ez da marketing hutsa. Atzokoan ere, oposiziotik esaten ziguten, eta nahiko genduke azpimarratu aldaketa guzti hauek, naiz eta gu oso konbentzituta egon, ez direla posible izango espada gizarte zibilak, zue guztiok, eta kanpoan dauden beste milaka eta milaka pertsonak, hiritar arruntak, bere espaldin badute egiten. Guk badakigu jendea bombardeatuta dagoela, hainbat arazo dauzkalako, baita pertsonalak ere, eta pertsonen agendan sartzea oso garestia dela, badakigu. Baina horregatik ez diogu guko egin behar eta esfortzua egin behar dugu, begirada hau sozializatzeko. Eta jendeak ulertu dezan aldundia etorkizunarengatik kezkatuta dagoela, eta kezka hori ezin duela bakarrik gurea izan, guztion kezka izan behar duela. Kezka, eta era berean, oportunidadeak ere badaudela, ez? Beraz, ikerketa, nazioartekoratzea eta sozializazioa eta komunikazioa. Bueno, honezkero, zuek guztiok jakingo duzue, baina iruditzen zaigu, hau plaza aproposa dela, azpimarratzeko, adibidez, zeintzu proiektu, konkretu, izan geran gai, azaleratzeko dinamika guztie hauen poderioz, ez? Proiektu konkretuak, lau urteko plangintza honetan txertatuta daudenak, errealidade egin ditugunak. Industria berrien esparruan, hor dago elektromugikortasunaren aldeko zentro bat, polo bat, Mubil izenekoa, zergatik, indargune industriala daukagulako horretan, danon buruan egongo dira, Gipuzkoan, elektromugikortasunaren esparruan lan egiten ari diren etxeak, enpresak, markak. Guzti hori oportunidade bada, transizio energetiko bat ematen ari da, eta gaur egun gure emisioen 40% garraio bideak botatzen du. Beraz, garraioa elektrifikatzea erronka bat baldin bada eta gainera Gipuzkoan indarguneak baldin baditugu, hor oso argi dago aukera bat daukagula eta hori aprobetxatu behar dugula, ezta? Mubil, hor dago. Ziur ere, industriaren esparruan, zibersegurtasunari aurre egiteko proiektu bada, proposamen bada, fundazio bada. Eta horretan ere, agerian da, ia egunero ikusten ditugu, enpresek zeintzu arazo dauzkaten zibersegurtasunaren esparruan eta zibererasoak jasotzen dituzten, baita komunikabidek ere azken bolada honetan. Danon buruan dagoen arazo bada, indargune industrialak dauzkagu, eta industria gure, 4.0 industriaren esparru horretan, gero eta teknologizatuak dauzkagu gure enpresak, baina era berean ere vulnerableak dira, sarean daudelako. Eta vulnerabilidade horri aurre egiteko zibersegurtasuna bere biziko garrantzia dauka. Ezagutza hori, garapen hori, Gipuzkoatik atera alizatea, aukera bada. Eta aukera horri erantzuteko, ziur fundazioa martxan jarri dugu. Aldaketa klimatikoa aipatu da, eta aldaketa klimatikoaren aurrean gainera, Jose Ignacio, askotan esaten dugu, benetan, espezialki vulnerableak gerala. Batipat, kostaldean daukagulako gure populazioaren parterik handiena, eta kostaldea izango da segurazki aldaketa klimatiko edo krisi klimatiko horri adaptatzeko lehentasuna. Lehen irudi batzuk ikusi ditugu, eta irudi horiek irudikatzen dutena posible da gertatzea. Azken batean, gero eta gure klima aldatzen ari den horretan, itxasoaren nivela eta igotzen baldin bada, gure ekonomia, gure bizimodua kolokan jarri daiteke. Behatoki bat
martxan jarri nahi dugu Naturklima Fundazioaren baitan, ekonomia zirkularrari ere bidea egin nahi diogu, ezin duguna da tradizionalki garatu dugun ekonomiarekin bakarrik jarraitu, ekonomia linealak errekurso asko konsumitzen baititu, eta adibidez, legealdi honetan egin dugun transformazioa hondakinekin, hondakinak arazo bat izatetik ekonomia zirkularraren bitartez oportunidade industrial bat bihurtzera, hor aldaketa, ikuspegi aldaketa izugarria dago. Eta Naturklima Fundazioak horretara lagundu behar digu. Sormen industriak ere hor daude. Sormen industriak abantaila badaukate. Ez dira, las industrias creativas no son industrias de alguna manera que consuman energía o que consuman muchos recursos. Fundamentalmente funcionan con el conocimiento, que es la gran batalla de las sociedades modernas. Son industrias densas en conocimiento. Ahí tenemos LABE, una apuesta en favor de la gastronomía digital. Toda la vida hemos sido conocidos y reconocidos por esas capacidades gastronómicas, por unos talentos determinados que nos han traído hasta ser un territorio muy atractivo, icónico casi en el mundo de la gastronomía, pero hay todo un campo que se está abriendo, Ainhoa, que es el mundo de la gastronomía digital, y alguno más de una vez te habrás encontrado con tener que responder, bueno, pero esto y al final, ¿qué comemos? No se trata de eso, se trata de que se van automatizando procesos, al final la gastronomía no deja de ser una cadena de valor donde el productor, donde el distribuidor, donde el propio restaurador juegan un papel integrado y donde la tecnología, la información, la digitalización puede jugar un papel muy importante, y aquí mismo en Tabacalera está LABE como una respuesta a esos retos para seguir en la vanguardia de la gastronomía. Pero también Video. Video es una respuesta que la Diputación le ha dado a través de Etorkizun Eraikiz a una cuestión ligada al audiovisual. Markel Olano muchas veces suele insistir, bueno, si es verdad que cada vez los niños y las niñas están pegados a una pantalla, a través de Eskola Kirola nos gustaría que Eskola Kultura, pues que además de una pantalla estén ligados también a otro tipo de contenidos y de soportes culturales, pero es inevitable que vivimos en la pantalla global. Bueno, si es así, busquemos la manera de producir productos audiovisuales en euskera para que, de alguna manera, podamos resistir al menos ante esa inercia global de contenidos de carácter internacional, donde quizás nuestra presencia sea muy difícil de acomodar. Video es una respuesta concreta también aquí en Tabacalera para poder desarrollar productos audiovisuales en euskera que puedan consumir los jóvenes y las jóvenes guipuzcoanas y vascos en general. Kultura eta pentsamendua, gero eta gizarte konplexuago batera goaz, gero eta mestizoagoa gera, baina era berean gure nortasuna, gure ondarea, pentsamendu kritikoa garatzeko ere aukera paregabe daukagu Koldo Mitxelenak zaharberritze prozesu batean murgildu behar genuelako, eta bide batez, prozesu hori baliatuz, baita ere berrikuntzak egin nahi ditugu. Koldo Mitxelenak urte guzti hauetan akumulatu dituen balioak bermatuz, baino zerbitzu berriak ere eskainiaz. Eta inklusioaren eta gizarte orekaren ikuspegitik bi proiektu handi garatzen ari gera. Bata elkarrekin egitasmoaren bitartez nahi duguna da esklusio zorian edo arriskuan dauden pertsonak, eta ez bakarrik horiek, baizik eta langabezian batzutan edo esklusioan zuzenean dauden pertsona guzti horiei erantzun bat eman, erantzun konkretu bat eman eta inklusio soziolaboralaren alde lan egitea, eta beste batetik adinberri. Adinberrik zuzenean erantzun nahi dio gizartearen zahartze prozesu horri, eta adinberriren bitartez nahi duguna da, Pasaian egokituko den zentruan, egin nahi duguna da, erantzun berriak eskaini zahartze prozesu horretan, gero eta gehiago biziko geran honetan, balik eta modurik duinenean bizi gaitezen. Y termino ya. Como veis, los problemas cada vez son más complejos. Y el riesgo, lo decía antes también Markel Olano, está en que se impongan las respuestas simplistas y fáciles. Las estamos viendo, son tan fáciles y tan simplistas que no adquieren más que adhesiones y más adhesiones. Y es algo que no nos podemos permitir. Si Guipúzcoa quiere preservar todos esos valores que se han descrito,
y por los que somos conocidos, ¿no? La honestidad, el trabajo, el esfuerzo, el trabajo en equipo, valores que no son consustanciales y que forman parte de nuestro ADN, tiene que ser capaz de poder ofrecer respuestas complejas ante los problemas complejos y hacer ver a la ciudadanía que no hay respuestas simples a esos problemas. Por tanto, ante esa nueva realidad de nuevas guerras comerciales, aranceles, la desafección en general hacia la política porque parece que los problemas son inabordables y nos abrazamos a un clavo ardiendo, etorkizuna eraikiz, y esta Diputación lo que pretendemos es dar una respuesta coherente, sensata, cargada de sentido común, pero a la vez eficaz, acompañándonos, por supuesto, del conjunto de la ciudadanía, para lo cual siempre os vamos a pedir que nos ayudéis y que nos acompañéis en este proceso. Mila esker. Zortzi urteko haur batek amets egiten du. Robot sortzaile izan nahi duela. Eta arraunlari. Agian erizain amonari laguntzeko. Gipuzkoak ere etorkizunari begiratu eta amets egiten du. Europako desberdinkeria maila gutxieneko pertsona komunitatea izan nahi du. Bateratu daitezke lehiakortasuna eta gizarte kohesioa? Bai, horretan ari da Gipuzkoa. Lankidetzaren bidez, lotura komunitarioak eraikiz, elkartasuna martxan jarriz, lanaren balorearekin, ahaleginaren indarrarekin eta auzolanarekin. Etorkizuna erronkaz beteta datorkigu, erronka globalak eta berezkoak. Hauei guztiei erantzuteko, Gipuzkoak badu nondik abiatu, gurea dugun eredu sozioekonomikoa. Garapenean, berdintasunean eta elkarlanean oinarritzen dena. Gipuzkoa eredua. Nola jarraitu etorkizunean ere erronkei arduraz erantzuten. Gure eredua indartuz eta lehentasunezko esparruetan, enpresa, gizarte eragile eta erakundeak elkarlanean arituz. Gizarte kohesioa, ekonomia lehiakor batetik indartuz, Gipuzkoaren etorkizuna eraiki nahi dugulako. Desberdinkeriak baztertuz, pertsonen beharrizanei erantzun nahi dion lurraldea garelako. Gipuzkoaren etorkizuna, elkarrekin eraikitzen ari gara. Orain. Etorkizuna orain. Entzun dugu, ezagutu dugu 2020 eta 2023 arteko plan estrategikoan Gipuzkoarentzako, baina guazen orain apur bat sakontzera. Entzun ditugun mezuetan sakontzera, ze plan hori gauzatu ahal izateko, orain arteko ekimen batzuk martxan jarraituko dute eta beste batzuk sortu egingo dira. Beraz, ekimen eta politika nagusi horiek ezagutzera eta horietan sakontzen jarraituko dugu eta honetarako berriro beskatuko dizuet mesedez holtza honetara gerturatzeko. Denis eta Markel, ongi etorriak izan zaitezte. Berriro. Zuberdian, mesedez. Zuen aurkezpenetan behin eta berriro entzun dugu lehiakortasuna eta gizarte kohesioaren arteko binomioa. Hasiera batean behintzat kontzeptu kontrajarriak dira, baina zuek nola uztartzen dituzue, Markel, zuen proiektuetan? Ni gaina norbaitek bakarren batek esan izan dit, ez? Justuzuk esan duzuna, ez? Ez aldira kontraesankorrak, lehiakortasuna eta elkartasuna. Ez bi enfoke guztiz kontra daudenak ez aldira, eta nik esan nuke direla guztiz bateragarriak eta gaina bi hitz horiek definitzen dutela gure modelua. Alegia, gu garbi daukaguna da, aberastasuna behar dan bezala banatu egin behar dela, eta solidarioak izan behar dugula, baina aberastasun hori ez baldin badaukazu, ez daukazu banatzerik, eta urruna sortu egin behar da. Eta sortzeko behar duzu, gure kasuan, biztan da, estruktura industrial bat, potentea eta lehiakorra. Eta estruktura industrial hori lehiakorra izateko behar du sistema guztia, gizarte osoa ere lehiakorra izatea. Beraz, nik uste dut guztiz bateragarriak direla. Eta gainera ezagutzen ditugun
proiektuak, lehenago Denisek aipatu dituenetan, guk adibidez, badaukagu adinberri izeneko proiektu hori, Denisek aipatu du eta dauka gizartearen zahartze prozesuari aurre egiteko asmoa eta ambizioa, modu aurreratuan, baino aldi berean, silver ekonomiaren ikuspegitik, hor sortzen diren produktu eta zerbitzu berrietan, ekonomia berri bat sortzeko, ikerketa eta berrikuntza gune bat edukiko du. Beraz, lehiakortasuna eta elkartasuna biak espazio berdinean. Nik uste dut horregatik bateragarria direla eta iruditzen zaigu gainera etorkizunari begira gure hausnarketetan nik neonek oso garbi naukan ekar zezakeela polemika pixka bat, baina gure planean, muinean, bi kontzeptu horiek egon bartzirela. Uste genuelako, Gipuzkoak eredu hori bi oinarri horietan defenditzen duela. Beste planen batean, beste proiekturen batean, holan uztartze hori? Bai, nik uste dut horra adibidez, Mubilen kasuan adibidez, Mubilek heltzen diola alde batetik gure industriaren lehiakortasunari, baina baita ere klima aldaketari. Ikuspegi sozialetik horrek ze eragin izango duen agenda bikoitz daukagula. Guk uste dugu gure industriarekin, gure gizarteak daukan erronka importantenateko bati aurre egiteko gauza izango garela. Eta uste dugu batipat etorkizuna enfokatzeko momentuan proiektu horiek aintzindariak izan daitezkela. Eta barkatu gehiazu, Vanessa, baina ikusten dudala logo berri bat daukagu eta hori azpimarratu nahi nuke. Gaurko ekitaldian pixkat estenan jarri dugu, gure 4 urtetarako irudi berria zein izango den, eta hemen kontzeptu nagusia da etorkizuna. Guk lema izango dugu etorkizuna orain, uste dugulako lurralde osoak begiratu behar diogula, denak begiratu behar diogula etorkizunari, dauzkagun erronka nagusiei. Eta hor, oinarrian daukaguna da eskema bikoitz hori. Lehiakortasuna eta baita ere elkartasuna. Bi hankauia dauzko du etorkizunari begira. Denis, plan estrategikoaz gain etorkizuna eraikiz ere aipatu duzuen. Nola txertatzen da aurreko legealdian sortutako proiektu bat oraingo asmoetan? Era bat, azken batean aurreko legealdian erein genituen proiektuek jarraipen bat izan behar dute, eta pentsatzen dugu gainera legealdi honetan martxan jarriko diren proiektuak etorkizunean ere ibilbide bat izango dutela. Azkenean gobernuak ez dira, naiz eta 4 urtez urte aukeratzen ditugun, beti erradatu egiten dute gobernu batzuk besteengandik aurretik ereindakoa. Eta horrela behar du gainera, bestela egongo ginateke baliabideak xahutzen behin eta berriro. Gainera uste dugu ereindako proiektuak oso zentzuzkoak direla. Besteak beste ez ditugulako aldundian bakarrik asmatu. Alegia, nik lehenoa azaldu dudan bezala, erreflexio kolektibo baten ere emaitza bat ere badala, akademiarekin, profesionalekin, ekspertoekin, adituekin, eta horrek guretzat badu balio bat, ez bakarrik politika eta gobernua egiteko ereduaren aldetik, baizik eta horrek ere legitimatu egiten duelako apustu jakin bat, izan elektromugikortasuna, izan ziberseguridadea edo beste hainbat ekimen etorkizunean lehiakortasuna bermatuko digutenak. Pixkat aurrekoarekin lotuta, badirudi lehiatzea gauza txarra dela, ez? Nik ez dakit gauza txarra ala ona dan, baina hor gaude. Munduan ezinbestean lehiatu behar dugu. Nik atzo jartzen nuen adibideren bat, gure enpresek konkurso handiak irabazten dituztenean eta trenak egiten dituztenean edo autobus berriak egin behar dituztenean ez dakize irirentzat, hori da konkurso bat irabazi dutelako. Beste nazioarteko munduko enpresa batzuen aurka edo, aririoak zirenak. Eta gure enpresak irabazten dituztenean konkurso horiek dira lehiakorrak izan direlako, lehiatzen jakin dutelako. Eta zer esanik ez, horrelako konkursoak irabazten dituztenean, hemen ordaintzen dituzte zergak, hemen egiten lanpostuak, gainera oso modu kualifikatuko lanpostuak eratzen dira, hori da guretzat lehiakortasunaren hitzaren esanahia, ez? Markel, etorkizuna eraikiz, orain, eta arestian ere, hasieratik, proiektu bizia da. Legealdi honetan, ekimen berririk sortuko alda, etorkizuna eraikizen? Nik bat azaltzearen asko gongo dira, nik gaina aipatu izan dut askotan, 2000
2015ean hasi genuenean legealdia, ez genuenen aurrikusten ze proiektu jarriko genituen martxan 4 urtean. Hori izan da, martxan sortzen diren proiektuak, ez? Eta bat dago, ja labean eta oso aurreratua, eta da ibili laborategia, justu da Euskararen erabilera sustatzeko, proiektu esperimentalak bultzatzeko laborategi bat. Euskalgintzarekin, Euskalgintzako eragile potente batzukin, Gipuzkoakoekin martxan jarri duguna, eta gure helburua hori da, esperimentazio aktiboa jartzea martxan, Euskararen erabilera gizarte mailan sustatzeko. Gure hizkuntzak une honetan daukan erronka nagusia hori delako. Nik uste dut, azkeneko 40 urtean, izugarrizko esfortzua egin dela ezagutzaren ikuspegitik, orain erabilera dauka puntu kritikoa edo referentzialidade nagusia. Eta hor, guk berrikuntza bultzatu barra daukagu, hor esfortzu handian barra daukagu gizarte ikuspegitik, eta ibilik emango dizkiguna da esperintzi pilotoak, gero, hoiek ondo atea ezkeo, garatzeko gizarte osoan. Eskerrik asko. Denis Markelek, ez da lehenengo aldia, erakusten diguzula Gipuzkoa zahartzen ari dela, eta horri aurre egiteko, zahartze osasuntxu bat bultzatzeko, adin berri proiektua martxan dago gainera. Etorkizun araikizetik bultzatua nola, uztartu ahalegin hori eta gazteriaren aldeko politikak. Paralelismo hori egiten ari zera, alegia zartzaroan, eta nik uste torra adibidez, kirolaren kulturak garrantzia handia duen kultura badala, ez? Nik uste dut bere garaian, aintzindari izan zen programa bat, eskola kirola leheno aipatu dut, horrek atxekimendu bat sortu du kirolarekiko eta aktibitate fisikoarekiko. Eta besteak beste, kirola ere industria batean bihurtu da, zer esanik ez, hor dauzkagu goi mailako kirolariak, talentua izugarria, baina eta berriro jasotzen ditugu aldundian txapelketak, lehiaketak, ligak erabazten dituzten taldeak, baina horrek, azpian, badu gizarte osasuntxu baten, kutsu bat, ez? Gizarte osasuntxu horrek, zartzaroa ere baldintzatuko du zentzuriko berenean, esan dut. Nahiko gizarte osasuntxua gera, baina horri balio bat eman behar diogu. Kirola, aktibitate fisikoa egiteak bermatuko baitu gure zartzaroa beste modukoa izatea, eta agian adinberrik etorkizunean pentsatu beharko du beste motatako zaharrei begirako prozesuak, eskaintzak, gaur egun, zaharra izatea edo aitona mona izatea ez da duela 40 urte bezala, gauza asko aldatu da, zartzaro aktiboaz hitz egiten da. Eta hori da, neurri batean posible, bizitza aktibo bat izan duzunean, beste kultura batean murgilduta gaudelako, ez? Bioik aipatu duzu zuen aurkezpenetan, eragile edo hainbat eragileren arteko lankidetza ezinbestekoa dela etorkizuneko eta oraingo Gipuzkoa eraikitzeko. Zein izango du edo ze protagonismo izango du gizarteak biontzate galdera hau? Ez nik gizartearen oina horrek eramaten gaitu hasierako bideora, ez? Kollieren bide horretara, ez? Nola esaten duena da gizarteak berak ardura hartu behar duela, ez? Responsabilidadea ikuspegi etiko bat eta solidario bat, enpresa ikuspegitik, hiritarra ikuspegitik, familiak aipatzen ditu. Nik uste dut guk horri eutxe diogula, baina dauzkagun eraso guztien aurrean mantendu barra daukagula eta sendotu barra daukagula solidaridade hori eta jendearen implikazio hori. Beraz, askotan aipatzen dugu auzolan kontzeptua, ez, edo implikazio personala, solidaridade personalaren eta kolektiboaren printzipio guzti hori niretzako etorkizunari begira gu daukagun erronka importantena da. Horrek esan nahi duena da, azkenean administrazio publikoak ez duela hartzen nagusitasuna, ez du autoridade nagusia hartzen, baizik konpartitu egiten du gizartearekin. Uste dugulako, elkarlan hortatik etorriko dela kapazitatea aurre egiteko dauzkagun erronka nagusiei. Eta erakunde publikoak gure esfortzuarekin bakarrik ez dugula lortuko. Hori inspirazio horrek ekartzen du etorkizunarik ez, eta ekartzen dugu baita ere gure plangintza guztia. Uste dugulako, eta horrekin bukatzen dut, jendeak, adibidez gizarte politiketan, bazterkeri jarri aurre egiteko ez, jodezagun, lehenago aipatu dugu, elkarrekin lanean. Gu nahi balin badugu, 38.000 persona horiek, eta izugarri dira, kopuruz, bide duin bat edukitzea, lanaren eskutik, eta bizitza bat edukitzea, gu guztiokin batera, migranteak direla, txiroak direla, minorietako ordezkariak edo persona direla, guzti horientzako esfortzu kolektibo baten bidez eman behar dugu bide bat.
Administrazio publikoak bera bakarrik ez dugu posibilidad hori. Beraz, persona horri emateko aurrena, hori ez, esan dezakogu eskutik helduta bide propio bat, atentzio personalizatu bat, prestakuntza egoki bat, eta landuin bat emateko, hainbeste milaka personei, esfortzua berri horrez izan behar da kolektibo osoarena. Eta individualki ere, gure enpresetan, gure dendetan, gure tabernetan edo jatetxeetan, alegin hori egin beharra daukagu. Eta nik uste dut Gipuzkoak, adibidez, desgaitasuna duten personekin esfortzuri egin duela, eta eredugarri gerala, baina arlo horretan, bazterkari arriskuan dauden personetan, oraindik ere egin beharra daukagula, eta modu oso ambiziosoan. Hori lortuko bagendu, Gipuzkoa izango litzateke mundu maila referentzi bat. Plana horren da ambiziosoa, 4 urte, 10 urtean hori bolobituko bagendu, Gipuzkoa izango litzatekeela arlo hortan, pixka bat mundu mailako etorri beharreko gune bat, eta nik uste dut hori, benetan, egin beharra dauko elkarrekin, hori da niretzako printzipio nagusia. Eredugarritasun horretan aurrea pausoak emateko, eta alderdiekiko eta erakundekiko desafekzio hori borratzen jarraitzen joateko, gizarteak ze protagonismo eduki beharko luke den? Bueno, pixkat Markelek esaten zuenaren hilotik, ez? Lurralde txikia izateak ere baditu bere abantailak. Lurralde txikia da, eta gertutik egotea, gobernatzea esateran indoan, baino egotea, aritzea, elkarlanean lan egitea agian errezagoa da lurralde txiki baten. Eta bestetik leheno ere aipatu dut, baino gure indarguneen artean ere badago espiritu komunitario hori, komunitarista hori, ez? Ia guztia antolatuta dago, izan kirola, izan kultura, izan lankidetza, noski klasterrak, ekonomia, hainbat eta hainbat eta hainbat esparru sozioekonomiko oso antolatuta daude. Milaka elkarte daude, 3. sektorea zer esanik ez. 3. sektorea oso antolatuta dago, eta leheno Markelek aipatu duen anekdota hori Stiglitzena, azkenean ikuste Stiglitzek ere ikusi zuen zenbateraino hemen barneratuta dagoen guk hemen plazaratzen ari geran balio guzti hauek, barneratuta eta landu egiten direla balio guzti horiek, ez? Orduan, jendea nola, gizartea nola gizarteratu, bidearen parte bat nik uste egina dagoela. Hemen ordezkatuta zaudeten elkarte eta pertsonez gain beste hainbat ere badago, antolatuta dagoena eta prest dagoena lan komunitario bat egitera, batutan musutruk. Osea, guk gaur baliatzen dugun kirol sistema hori ez litzateke posible izango espalitz bolondrez, milaka eta milaka bolondrez daudelako, lasterketak antolatzen, klubak antolatzen, eta kirola zaratago bestein bat espaziotan ere gauza bera. Alde hortatik, ez da erresa, leheno esan dudan bezala, jendeak ere bakoitzak bere arazoak dituelako, eta oso garesti dagoelako jendearen kontzientzian sartu eta bultzatzea, azkenean hizkuntz berdintasuna, genero berdintasuna, aldaketa klimatikoa, 11.000 arazorekin gaude, eta ez da erresa atentzio hori erakartzea. Baina nik uste dut, neurri batean lana erraztuta daukagula jendea orokorrean oso begirada komunitarioa eta, atzo Markelek esaten zuen, humanista, ez? Duelako eta horrek asko laguntzen du baita ere agenda berri hau sozializatzeko. Bueno, indarrakin zatozte, datozen 3 urtetarako? Zer remedio, ez? Zer remedio, ez da. Nik uste dut 4 urte hauek oso politiak izango direla, lan handikoak, baina nik uste daukerak oso edarra dauzkagula guztien artean aurrerapauso nabarmenak emateko. Bueno, lan oparoa opa dizuet, eskerrik asko plan estrategikoa aurkezteagatik, eta orain Gipuzkoako diputatu nagusiak du azken hitza, azkeneko mezua helarazteko. Ez nik bakarrik berriro eskertu etorrezaretelako gaurko ekitaldira, eta gaurko lehenengo irudietan agertzen zen konzeptu bat da etika. Dana dauzkogu kontrasanak, hemen inor ez da libratzen, baina nik uste tendentzi natural bezala, hemendik aurrera etikaren barneratze hori guztiok sakondu beharra daukagula, ardura hori hartu beharra daukagula individuala eta kolektiboa norbera dauzkan responsabilidadetan, eta hemendik aurrera daukagula erronka hori, ez? Jende asko daukagu zai beharra hundirekin, erronkak izugarria dauzkagu, lehenago aipatu ditugu, eta lan konpartitu bat, partekatu baten eskutik, ni ziur nago, hurrengo 4 urteetan Gipuzkoak aurrerapauso oso importante bat emango duela. Ambizioz joka dezagun, baina beti oinarrian eduki dezagun printzipio etiko hori bizi-bizirik. Beraz, eskerrik asko guztioi etortzeagatik.
Listo,